Eskerrik asko. Urte horren berezia dugu aurtengoa, bigarren hamarkada iritsi baita gure azokara. Urte asko igaro dira hasierako azokan egiten hasi ginenetik, baina urteen joanak ez digu nekerik eta asperturik sortu. Berritzeko eta hobetzeko grinak biziri jarraitzen dugugan, eta horrek bultzatuta ekin diogu urteroko antolakuntzari. Aurtengo berrikuntza nagusiak tailerrak izango dira. Ikusleak partaide bihurtu nahi ditugu. Haur eta gaztetxoak artizau eta nekazari bilakatu nahi ditugu, egun batez behintzat. Horretarako azokan postuak jarri duten zenbait artizau eta nekazari tailerrak ematen arituko dira, beren lanbideen nondik norakoa irakasteko. Goizean ezaterako jostailu eta buztin tailerrak eskainiko dute, kromosoma jostailuen tailerrak eta Rafa Arana zeramistak. Arratsaldean berriz, eskultura bat egiten jardungo dute umeek. Elkarlanean, Access Kultura elkarteko kideen gidaritzapean. Horrez gain, kandelak eta baratzeak egiten ikasteko tailerrak ere izango dituzte. Berritasunak izango ditu, baina ezin ditugu ahaztu gure azokaren muina diren herriko baserritar eta artisauak. 23 janari postu izango ditugu Teodoro Hernandorena kalean, horietatik 6 herriko baserritarrak izango dira, baina itxaur frontoian 19 artisauk erakutsiko dituzte beren lanak. Horietatik 3 herritarrak izango dira, baita ere Pedro Mario Otaño eskolakoak eta Samilango ikastetxekoak ere postuak jarriko dituzte frontoiaren goikaldean. Baserritar eta artisau postuak zabalik egongo dira goizeko 11:00 ordu 2:30 arte. Eta arratsaldeko 4:00 7:30 arte. Baina horrekin batera beste hainbat ekintza ere egongo dira egun osoan zehar. Goizeko 11:00 azokan irekiera izango da. Haurrentzat puzgarriak, jostailuak eta buztin tailerrak egongo dira 11:00 ordu 1:30 arte. Ordu 2:30 herri bazkaria egingo da zimiterioan. Txartelak 15 euroren truke erosi daitezke hiri arte eta egarri tabernan. Horrez gain, zimiterioan mailak eta aulkiak ere jarriko dira norberak bere bazkaria eraman nahi badu ere. Egitarauarekin jarraituz, arratsaldeko 4:30 6:30 bitartean, tailerrak egongo dira aurrentzako, eskultura kooperatiboak, kandelak eta baratze tailerrak. Horrez gain, 4:30 aurrentzat poniak egongo dira, azokan zehar bai eta puzgarriak ere. Eta azokari amaiera berezia emateko herrikirolak. Lehenik, lasto altxatze txapelketa jokatuko da arratsaldeko 6:30. Eta ondoren, herriko aizkolariak arituko dira lanean. Bestalde, joan etorriak errazteko eta autopilaketarik ez sortzeko aurten ere doako autobusa zerbitzua jarri dugu. Autobusak egun osoan zehar ibiliko dira, gora eta bera, etengabe. 11:00 gutxitan aurrera Bulandegiko errotondatik eta Zubiaurretxoko bide gurutzetatik irtengo dira.